ostegunak, etxaiak eta lagunak, begita gogo argiak, dira behar ditugunak. Oia ustuak, beteko manifestuak. Teilatutako kedarrak, airera irizarrak, doinuak leundu ote ditzake guren negarrak. Oia ulaztuak, leundu manifestuak. Egoeraren zorrotzak, eguneroko morrontzak, ostu egiten dizkigu gureak ziren ahotsak. Oia u ostuak, itzuli manifestuak. Ta eskuak eskuari, eman aldi bat opari, zer kantatu behar zaio kantuz ez dakienari. Oia u eskuak, dakargu manifestua. Lagunok, nola hasten da manifestu bat? Zein izan beharko litzateke lehen hitza, zein lehenengo ideia, lehenengo aldarrikapena? Mikrofonoaren kokapena doitzen du nire garaierara, nire posturara. Ikuskizun bat da hau, manifestu bat. Poema batzuk errezitatuko ditugu, bertso batzuk eta besti batzuk kantatu, pieza batzuk jo. Zertarako? Hausnartzeko, errealitate makurraz eta horri aurre egiteko moduez hausnartzeko, politikari ezinbestean lotuta dagoen arteaz hausnartzeko. Ez ditugu poemak eta abestiak ederrak direlako soilik aukeratu. Ez dugu kantatzearen kantatzen. Zerbait esan nahi genizueke. Ikusi duzue inoiz eguna argitzen? Goiz bat libre izan, aski garaiz esnatu eta itxaron diozue inoiz, leioan eguzkiari. Autobusean sartzen gara goizero egun osoa ikasten emateko etorkizunean autoa hartu eta lanera joan ahal izateko. Etxean geratzen gara beste egun batez lanik ez daukagulako, baina etorkizunean agian zortedun izango garela espero dugu. Zortedun izatea soldatapeko izatea baita egun. Posible alda bestelako etorkizunik, gai algara irudikatzeko? Ez dugu kantatzearen kantatzen, zerbait esan nahiko genizueke. Makurra da errealitatea, langileon bizitzetan ez dugu argirik erakusten duen ertzik topatzen. Azken urteak pisutsu doaz, baina nahi baino arinago dabil engranajea, gurpil zoroa, sistemaren bizkarrezurra are gehiago dabilkigu mehatxuka. Horretaz hitz egin nahiko genuke. Etzaigu edozein poesia, edozein arte interesatzen. Nikanor Parra, poeta txiletarrak, zioen. Gure aurrekoentzat poesia luxuzko objektua zen. Baina guretzat, oinarrizko behar izana da. Ezin gara poesiari gabe bizi. Poeta gainerakoen moduko pertsona dela diogu, horma eraikitzen duen igeltxeroa. At eta leioen eraikitzailea.
eguneroko hizkeran mintzatzen gara. Ez dugu zeinu esoterikoetan sinesten. Gainera, gauza bat. Poeta hor dago, zuhaitza ez dadin okerrazi. Hau da gure mezua, salatzen dugu poeta demiurgoa, poeta liburutegiko sagua. Hoiek guztiak eta errespetua handiz diotau, epaituak izan behar dira, airean gazteluak eraikitzeagatik, ilargiari sonetoak idazten denbora eta espazioa xahutzeagatik. Guretzat ez. Pentsamendua ez da ahoan jaiotzen, bihotzaren bihotzean baizik. Nori abesten diogu? Zeri abesten diogu? Abesteak eta idazteak berak agian ez gaitu askatuko. Mundua ez du arteak antolatzen, eta ez dugu artearekin soilik aldatuko. Baina abesten dugunak eta idazten dugunak balio dezake mundua bestelakoa izan daitekela irudikatzeko. Munduak beste modu batekoa izan behar duela irudikatzeko. Langileok orain eta etorkizuna gure esku har ditzakegula irudikatzeko balio dezake arteak. Guztion onerako izango den zerbaiten alde antola gaitezkeela eta borroka dezakegula irudikatzeko. Irudikapen horrek zentzurik izango badu, ordea, antolaketa politikoaren eskutik izango du. Garai lanbrotsuak bizi gaitu, baina ez da lanbro berria. Luze dirau makurkeriak, luze dirau miseriak. Hauek dira lehen hitzak, lehen mugimenduak, lehen notak. Hau da esan nahi duguna 21. mendearen hasieran, hau da gure manifestua. Baina ez dira lehen urratsak, luze dirau borrokak. Gaua heltzen da eta ohartzen zara ez duzula bazkaldu. Egunak badoaz eta zure gogoa ezer kase aldu. Asteartea baino ez da eta asteak 5 egun luze dirudi. Gauarekin polizia dator eta amorrua. Mina. Nazka. Basakeria. Egunarekin datoz etxegabetziak. Amorrua, mina, nazka, basakeria, erailketak. Bortxaketak. Irainak. Erasoak. Zerrendatzen dugu miseria. 50 urtez itxaron beharko ote diogu geukere soseguari langile zaharraren gixara. Eguzkia hartu artean, zerbaiten esperoan. Borrokarako molde berrien ta zaharren azterketa irrazkeria erreformisten behin betiko bazterketa galbai baten modukoa da gizaldien lasterketa aieru baten ero alengu joangoaz zangarteka gaurko urratxek letorkenaren erne mina dakarteta azkenak baitakar urrena, makurrak baitakar argia, urrenak baitakar beldurra, asteak baitakar zuzena, zubiak baitakar larria, urratsak baitakar mentura, helduko dela, eta egunero dugu bezpera.
Osoak baitakar erdia, buruak baitakar zalantza, beroak baitakar lausoa, okerrak baitakar egia, zalantzak baitakar arnasa, barruak baitakar auzoa. Helduko dela, eta egunero dugu bezpera. Bihotzak baitakar ikara, nekeak baitakar asmoa, gordinak baitakar heldua, ikarak baitakar itzala, usteak baitakar arroa, eskuak baitakar eskua, helduko dela, eta egunero dugu bezpera. Langileria hilikei da kontsumitzaileak gara. Aurrera egin dugula jendea gara ez beste. Batzuk oso ongiari besteak lur jota. Sustraiak eta non gauden ahaztuta badirudi mugimendua desegin egingo dela. Hemen gauzkazue, joan den urtea sekula baino bezperagoa izan da eta murritza biharamunaren esperantza. Etxipena eta tristura sekula baino nabarmenagoak dira gure artean. Laino erraldoi batek estali du etor daitekena. Kosta egiten zaigu bi aste baino aragokoa imaginatzea ere. Egunerokoan koloka ikusi dugu aurrez aurre. Baina krisiak, enegarrenak, berarekin garamatza hala ere. Gandiagak idatzi zuen. Gizonak lanera irten du. Kioskoan periodikoa erosi du. Metroko eskailera automatikoz bera jeitsi da eta... Metroan periodikoa irakurriz doa, astelenekoa. Metroko eskailera automatikoz gora irten du gizonak. Presaka sartu da lantegira, lan egin du lantegian eta aldatu gabe buzoa bazkaltzera irten du. Bidean ez du agurtu inor, sartu da etxean eta etxetik lanerako irten du presaka.
Metroko eskailera automatikoz bera jaitsi da ta. Metroan lokuluxka doa. Metroko eskailera automatikoz gora irten du. Presaka presaka lantegira sartu da, lan egin du lantegian eta bukatu du eguneko lanaldia. Txikito bat edan du bidean eta etxean sartu da. Gizonak lanera irten du presaka presaka. Kioskoan periodikoa erosi du. Metroko eskailera automatikoz bera jaitsi da ta. Metroan periodikoa irakurriz doa asteartekoa, metroko eskailera automatikoz gora irten du gizonak presaka presaka lantegira sartu data. Lan egin du, gizonak atzoko lan modu bera egin du, atzoko bizi modu bera egin du presaka presaka. Bihar kioskoan periodikoa erosiko du asteazkenekoa, metroko eskailera automatikoz bera jaitsiko data. Metroan periodikoa irakurriko du eren egun bezala, metroko eskailera automatikoz gora irtengo du gizonak presaka presaka lantegira sartuko data. Aurreko astean bezala, lan modu bera egingo du. Bizi modu bera aurreko urtean bezala. Etzi, osteguneko periodikoa erosiko du. Hirurogeita hamarreko hamarkadako Madrileko estampa badakar Gandiagak. Gizon aipatzen du metroa, buzoa, bazkaria jatea baina ez prestatzea, txikitoa, lokuluxka, inor ezagurtzea. Bada hori errealitateren zati bat oraindik ere, baina zati bat besterik ez. Lanaren monotonia zari da, bizitza alienatuaren zentzu faltaz, kapitalaren metaketaren arabera antolatutako gizarteko bizimoduaz. Sentitu alduzu inoiz ulertezina dirudien zerbaitek gidatzen duela egunerokoaren monotonia eta violentzia? Zergatik ez bildu gure baitara? Zergatik ez galdu gure kezketan gure krisi existentzialetan? Artea ekoiztea ezina proposagoa da gure baitara biltzeko, nahi duguna pentsatu eta esateko, askatasun nolabaitekoa esploratzeko, eskapu egiteko. Baina ba alda, aldaketarik hor? Era berean, errealitatea deskribatzen saia gaitezke, egoera makur hau makur adierazten. Baina pentsatu, zer kontra jartzen zaio errealitate horri? Eta garrantzitsuagoa dena, nola gauzatzen da kontra jartzen zaion hori? Itolarria hemen da. Gizakiak bere porrot zaharrak ditu ispilu. Ilun sentitik ordu betera, gizakiak bere egunaren ondar zaurgarriak biltzen ditu, beldurrez bihotzaren ondora ekartzen eta izerditan etxigabe logela bakartietan ondoratzen da. Han pertsona horrek erre egiten du, Sabaiko armiarmasareak asmatuko lituzke, Lorearen freskura gorroto du, bere azal larritik erbesteratzen da, bere oin okerrak begitantzen ditu, ohea eguneroko ilobia dela uste du, patrikan ez du kobre bakar bat, goze da, negar egiten du. Baina gizakiek, gainerako gizakiek, beren bularra eguzkitara zabaltzen dute, edo kaleko hiltzaileei, eta ogiaren aurpegia erakusten dute sorbaldetatik gora, gozearen aurkako bandera bat balitz bezala, Aireak minduen arte barre egiten dute umeekin. Zorionekoen sabelak urrat txikiz betetzen dituzte. Beren handitasunean gotortutako fruituak bezala erdibitzen harriak. Biluzik abesten dute urbaso pizgarrian. Txantxetan aritzen dira itsasoarekin adarretatik heltzen dute jostalari. Mortu melodiatxuetan argiaren etxeak egiten dituzte. Jainkoen modura ordizen dira, euren ukabilak etxipenaren aurka jartzen dituzte. Zu mendekatzaileak krimenaren aurka, sustrai amaiezinezko amodioak gorrotoaren sega ankerraren aurka. Itolarria hemen da, bai, baita etxipena, krimena eta gorrotoa ere. Norentzat behar luke poetaren ahotsak? Norentzat behar luke poetaren ahotsak,
Norentzat behar luke gure ahotsak zeri erantzun beharko lioke arkatza mugitzen duen eskuak? Itotzen gaituen errealitatea gainditzeari kantatu beharko genioke, baina errealitate hau ez da gainditzen nola edo hala, orain eta hemendik hasi behar gara. Sinestarazi nahi digute daukagun apurtxoa pixka bat hobetzearekin aski dela, dagoena onartu besterik ez dagoela, eta dagoenaren aurka matxinatzen gara. Telebista piztuta afaltzen da gure etxeetan egunero. Platerek plateren aurka jotzen dute batzen direnean, mahai gainean egoten dira afaritako hondarrak. Zigarro bat pizten da. Notiziek egunekoak errepasatzen dituzte. Bi figurak, mahaiaren alde banatan, notiziei begira errepasatzen dituzte munduari begiratzeko dituzten moduak. Telebista piztuta, zigarro baten kea, bi figura, aitzakia perfektua gerrarako. Lehenengoak dio. Nik hartuko dut hitza, kostata agian baina, hemen ez dago isilik gelditzerik. Notiziek hitz egiten dute gezurrekin, eta isilik gelditzea haien ahotik hitz egitea da. Mundua zabala da, begien parean ikusten dut. Zein iritzi daukadan 130.000 langabe ez, zer uste dudan suak hartutako kontainer batez? Argi dago. Neure burua ikusten dut haiengan. Mundua zabala da, eta uste dut zabalago behar lukeela. Figura bana dago mahaiaren alde banatan, bien artean kea. Bigarrenak, begiak telebistatik mahairatu, eta honela diotxo. Zuk zer jakingo duzu munduaz. Mundua zabala da, bai, zabalegia zuretzat. Zuk langabeak ikusten dituzu, nik bizkarroiak. Zuk zeure burua ikusten duzu, nik besteak. Nik neure bizimodua ateratzen dut eta horrekin nahikoa daukat, gu finean ez gara hain gaizki bizi. Ez dut uste gehiegi eskatzen dudanik, nik neure iritzia edukitzeko eskubidea daukat eta nire kaleak pintadaz bete ez ditzatela eskatzekoa ere bai. Zuk zer jakingo duzu munduaz, nik neure iritzia daukat eta horrekin nahiko. Ez dugun nostalgiarik behar. Lehenengoak amaituko du. Oraingoan ez dio begiratuko mahaiaren bestaldean dagoenari, aurrerago begiratuko du eta esan. Esaten dute gurea nostalgia dela, baina guk badakigu ezinbesteko biharamuna dela. Nostalgia handiagorik ez baitago, zure ingurua zatika erortzen ari dela ez ikustea baino. Esaten dute inozokeria dela, baina guk badakigu inozokeriaren amaiera dela. Gure ingurua guztiaz jabetu nahi dugu, geure buruez jabetzeko. Bide horretan abiatu gara eta erre egingo ditugu itzulerako zubi guztiak. Duko bat dago, ta zu nagusi, zure arreta nahiak, onik ez guri. Etzaiei mintzatzea, ta hori garagu. Elkarren antzak ere, zaildu
egiten du. Zertaineko izate Zalditeria gorriaren kanta. Zaldiak datoz urrundik, trostan datoz handi lasai, grina begi amets bisai, oian beltzaren barrundik. Behor gorri zaldiarre berrogeien bat badira, oian beltzetik argira, oinots, irrintzi eta barre. Berrogeien bat badira, piztion arineketa, urrundik badatoz eta beti urruna begira. Azkar aurreratu ahala zelaitzen doaz malkarrak, zituzten neke pixarrak ere zelaituz bezala. Behin utzitako mendiak alakoan parezpare, topatutakoan bare jaso dituzte begiak. Betiko muño berdean jartzerakoan apatxa mantendu dute arnasa, guztiek aldi berean. Zaldiak urrundik datoz beren abialekura itzultzearen tristura gailendu zaie lehenengoz. Ahatik, behin behaturik, mendiak eta zelaiak, jaitsi dituzte bisaiak, ez da galtzeko astirik. Hartu zuten helburu zahar, ura ez dezakete antz, handik eta beti arantz, mendi berrietan zehar. Mendi berrienetatik, beti urruna begira, berrogei zaldi badira, dendena dute aurretik. Bizitza joan, bizitza ies, egunero egonezinez, gorri zein gris eskuinezker, gure iraultzaz ez da ezer. Gorri zein gris eskuinezker, gure iraultzaz ez da ezer.
lanak ordain ta lanak hil. Denbora merkatuan dabil, lan denbora ez daitzuliko, denbora galduz gara hilko. Lan denbora ez daitzuliko, denbora galduz gara hilko. Maitatzeko begiradak, nauzen mundu baten isladak, ez ametxik ez egirik, irudiak ez besterik. Ez ametxik ez egirik, irudiak ez besterik. Hildakoak gose jarri zapal zaiei begira, nagusiei estatuari. Guri bea den fusila jarri zapaltzailei begira nagusiei estatuari gutaz probesten denari. Ez dugu kantatzen kantatzearren, zerbait esan nahi dugu. Zapaltzen gaituenari aurre egiteko kantatzen dugu. Aurrera begira ikus dezakeguna ez baita marra luz eta lanbrotxu bat. Ezintasun, amorru, gorroto antolatua baizik. Hemen gaude beraz, hau guztia aldatzeko borondatea badugu. Zein da baina artista gisa gure egitekoa? Ez da nahikoa bakoitzak bere baitara bilduta idaztea, bere penak eta pozak kantatzea, paisaia eder edo lazgarriak marraztea, zuhaitz adarren mugimenduak dantzatzea. Eta ez da nahikoa ez da ere, ideiak garbi edukitzea, modu eraginkorrean adierazi behar dira. Jaun Andreok, hau da gure azken hitza, gure lehen eta azken hitza. Poetak Olimpotik jaitsi dira. Gure aurrekoentzat poesia luxuzko objektua zen, baina guretzat oinarrizko beharrizana da. Ezin gara poesiari gabe bizi. Eguneroko hizkeran mintzatzen gara, gainera gauza bat. Poeta hor dago, zuhaitza ez da dinok errazi. Hau da gure mezua. Salatzen dugu poeta demiurgoa, poeta liburutegiko sagua. Horiek guztiak eta errespetu handiz diotau, epaituak izan behar dira. Airean gazteluak eraikitzeagatik, ilargiari sonetoak idazten denbora eta espazioa xautzeagatik. Guretzat ez, pentsamendua ez da ahoan jaiotzen, bihotzaren bihotzean baizik. Plano politikoan, haiek, gure gertuko arbasoak, hitza jan eta sakabanatu egin ziren. Gutxi batzuk komunista egin ziren, ez dakit egiaz izan ote ziren. Hau da dakidana.
Ez zirela poeta herrikoiak izan, soilik batek edo bestek lortu zuela herriaren bihotzera heltzea. Demagun komunista izan zirela, baina poesia desastre bat izan zen, bigarren eskuko surrealismoa, hirugarren eskuko dekadentismoa, itxasoak bueltan ekarritako ohol zaharrak. Hitzaren iraultzan oinarritutako poesia, ideien iraultzan funtsatu behar zen egoeran. Zergatik idatziko ote zituzten gauzok, burges txikiak beldurtzeko? Alferri galdutako denbora, burges txikiak ez du zirkinik egiten ez bada sabeleko kontuei dagokienean. Nola beldurtuko dute ba poesiarekin? Odeietako poesiari lur irmoaren poesia kontra jartzen diogu. Kafetegietako poesiaren kontra naturaren poesia. Saloietako poesiaren kontra plaza publikoko poesia. Protesta sozialaren poesia. Poetak Olimpotik jaitsi dira. Oraina aztertzen dugun moduan aztertzen dugu historia ere. Langile mugimendu iraultzaileari lotutako arte espresio ugari ageri dira historian zehar. Haiek ere bazekiten. Artiston egin beharra nahita ez joan behar da antolaketa politikoarekin batera. Klase kontzientzia eta kontzientzia iraultzailea azten joan ahala, antolatu ahala, bertan izango duela lekua gure arteak. Parisko komunaren laburtasunaren oinaze eta marka ororen kausarekin bizi gogoratzen dugu. Artea eta artisautza batu zituztela ostera, museo eta galeriak herriari itzuli, guztientzako luxu komunala, edertasun publiko bat etorkizunaren dirdaiak eta errepublika unibertsal bat defendatu bizia galdu arte. Internazionala haragi bizitan, etzen burgesak asaldatzeko ez forma utxalak goresteko, baizik eta guztiei lanaren antolaketa askearen bidez, askatasunaren egun sentia ekartzeko. Mexikoko iraultzan ere, langiletan ekazarien miseria, egia, marraztu zuten hormetan, lurraren jabetza eta lanaren ordaina, langiletan ekazariei itzultzeko, orrainoko bidea argitzeko. Nobo poeta antikomunistaren hitzak darabiltzagu bera bezalakoen aurka. Igitaia eta eguzkia, anaia margolari proletarioa, ikasleen algara bozkarioak, lanerako jantzi urdin zerukara. Denbora isiltasunean gehiago azestadin, hitzak mugi daitezen bila eta zapata mugitzen ziren bezala. Aizpa poeta proletarioa, maiua eta lanaren nekea, nekazarien korrikak eta kantak, kausa justuak irabazezan. Tren bat abiatu zen behin, Moskutik zen abiatu. Agitazioa zeraman trenak propaganda, hezkuntza, antolakuntza. Irudiekin eta konsignekin, poemekin eta marrazkiekin, makinistak etzekien baina trena urrutirazi joan, atzoko garaietara eta biharkoetara. Moskutik abiatu zen arte sozialistaren trena. Eta Sovieten iraultzak ekarri zuen, errepublikak behar zuen arteari buruzko eztabaida. Arte sozialista erreal baten esperientzia. Espainiako bigarren errepublikan ere Mexikon bezala borrokan eta kantatzen itxaroten zuten heriotza, badaudelako guduen erdian fusilen gainean abesten duten urretxindorrak. Gaur daño, guduak jarraitzen duelako, beste era batean bada ere, gure zeregina ez da amaitu. Hemen gaude gu ere, abestu baino zerbait gehiago egiteko asmoz, apurka baina irmo. Etorkizun dirdaiak egun sentia helburu osotasun kapitalistari osoki aurre kantuz eta antolatuz. Thank you.
beste dunte basura norkera ikizuen liburuetan errege izenik baizik ez dageri erregek garraiatu ote zituzten harritzar haundiok eta inbatetan porrokatua izan zen Babilonia nor jaso zuen hainbestetan Lima distirantura eraikiztuten langilea etxetan bizi ote ziren Txinako harresia bukatu zen iluntzean nora jo zuten argine Roma bikainura garaitzarkuz beterik nork altxatu zituen nortzuk menperatu zituzten Cesarrek Hain ospetsua zen Bizantziok, jauregiz besterik. Ez ote zuen bertako jendearen zan. Alegiazko Atlantidan bere bat, itxasoak irentzi zuen gauean biztan lehak ito zorian oiukari zitzaizkien esklaboei laguntza eske oiukari zitzaizkien esklaboei Espainiakoak negarregin omen zuen bere armada urperatu zenean ez dote zuen beste inor negarrik egin garaitza bat horri alde bakoitzean nortzuk atondu zituzten garaitza Zenbat historia, hainbat galdera. Historiak bezain bat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera. Forman, edukian eta egiteko moduan erantzun diezaieke arteak interes politikoei. Hainbesteraino jakina da. Brechtek zioen.
goraipatuak izango dira, lehenago erregea gloriatzeko gordetako hizkuntza noble horretan, behekoen sufrimenduen berri eman zutenak. Borrokalarien ekintzen berri artezki eman zutenak. Beraiek deskribatutako egoera mingarriek, beraien erreguek, behekoen atzmarka eramango dute oraindik. Haiei baitziren kontatuak eta haiek urrunago eraman baitzituzten, izerdiz bustitako alkandoren azpian kordoi poliziala zeharkatu eta haien kideen ganaino. Poesiak balio du geure burua berresteko. Beren buruak salbatzeko gainontzeko guztiok kondenatzen gaituzten itunak onartzen dituztenei egia aurpegiratzeko. Egun sentiaren argia, baino argiago. Nor garen galdetzen digute, zertan ari ote garen. Inozoek inozokeria deitzen diote. Beldurrean eta gorrotoan gotortzen dira. Kantuz eta poemaz erantzuten diegu, kantu eta poema hoien zentzua gordetzen duelako eguneroko borrokak. Inozoek inozokeria deitzen diote, baina guk badakigu inozokeriaren amaiera dela. Geure izenean hitz egiten dugu. Lehenengo pertsonan pluralean hitz egiten dugu. Ez garelako inoren izenean ari, geure izenean ezpada. Geuk hitz egiten diegulako geure buruei. Eta zuk? Eta zuk aztoratuta galdetzen diguzu. Nor ostia ote den gu hori? Galdetzen diguzu nor garen gu. Erantzungo dizugu. Erantzungo dizugu. Erantzungo dizugu. Gu gara gaur. Gezurraren garaira jaiotako jendea, ziurgabetasunaren sinonimo den etorkizuna. Salgai jarri genituen patrikako zuloak. Gu gara gaur. Elkarren antza daukagun milioika bakardade, begiak, eskuak, lepoak, izterrak, kaleetan eta plazetan elkar irakurtzen dugunak. Gu gara gaur. Helduleku bila altxatzen den eskua. Gu gara gaur. Saiatuta lortuko duzu eta ez lortzea. Gu gara gaur. 9.500 € 12 paga. Gu gara gaur. Gezurraren garaira jaiotako jendea. Elkarren antza daukagun milioika bakardade. Sinetxarazi nahi zigutena hiltzen duen ideia. Geure izenean hitz egiten dugu. Lehenengo pertsonan pluralean hitz egiten dugu. Geuk hitz egiten diegulako geure buruei. Eta oraindik harritu egiten zara. Eta oraindik galdetzen diguzu nor garen gu. Eta guk erantzun. Ez gara soilik orain garena. Ez gara soilik orain garena. Ez gara soilik orain garena. Gu gara atzo. Langile saldoak nagusiaren etxerantz korrika. Kontsigna bat iraultzaren gauzapenerako. 15.000 pertsona obra bat antzesten. Gu gara atzo. Etzaiaren krudelkeria atergabea. Gu gara atzo. Oial gorri bat hilkutxa baten gainean. Gu gara atzo. Porrotaren alabak gara. Iraultza fusilatuaren semeak. Berriz abiatzen direna kurduri, zaldi samalda baten trostan asmorik eta zaharrena berritzera. Eta oraindik galdetzen diguzu gu nor garen. Gu nor garen, erantzungo dizugu. Ez gara orain garena soilik. Noizbait izan gaitezkeena baizik. Noizbait izan gaitezkeena baizik. Noizbait izan gaitezkeen guztia. Gu gara atzo, gu gara gaur, gu gara bihar. Ahots bat tintaz oihukatzen. Nintzen naiz eta izango naiz. Geure izenean hitz egiten dugu, lehenengo pertsonan pluralean hitz egiten dugu. Geuk hitz egiten diegulako geure buruei. Geuk sortu nahi ditugulako geure buruak. Mezu bat daukagu eta airean darabilgu. Ez daukagu gauza hundirik eta asko da eskatzen duguna. Gu gara atzo, gaur, bihar eta ez gara galtzeko beldur. Ez gara irabazteko beldur. Izan diren porrot guztiak baitaramatzagu gurekin eta gurekin baitaramagu garaipenaren eguna ere. Geure izenean hitz egiten dugu. Gu nor garen galdetzen diguzu eta guk erantzun. Gu manifestu bat gara. Kanta berri bat gara aizatzean. Bostatz, beste bostatzi bilduta. Atzo gara eta gaur eta bihar. Asmorik zaharrena berritzera abiatu garenak. Mundu berria gara eraikuntzan. Kosmobizio oso bat. Manifestu bat. Manifestu bat. Manifestu bat. Eta manifestu bat da gure ekintza bakoitza. Hauek dira gure lehen hitzak, lehen notak, baina egun sentia badator,
biharamuna gero eta gertuago irudika dezakegu. Gure gaitasunak antolatuta helduko diogu etorkizunari, antolatuta irauliko dugu hautsi ezinezkoa dirudiena. Sarta den kantu hori, beti da kantu berria. Hau sarta den kantu hori, beti da kantu berria. Hau sarta den kantu hori, beti da kantu berria.